Benetako baserri jasangarri bat ezagutu nahi? Kaiku baserrian, esne litro baten atzean dagoen lan guztia ikusiko duzue. Zuen zain gaude. Ikuslentzule agurgarriak ongietorriak ur eta lur saio honetara. Gaurkoan, Xaloa Telebista Donezte bera hurbildu da eta hain zuzen ere bi gai desberdinekin natorkizue. Alde batetik, Pello Sarratearekin, Almandozko haragi ekoizlearekin egonen gara, eta berak aipatuko digu nola dagoen sektorea. Bigarren atalean, Kepa Leitza, arrautze ekoizlea da, eta berdin berak ederraen digu nola dabilen bere sektorean. Hori dena gaurko ur eta lur saioan, ez galdu. Eta gurekin Pello Sanzberro, Sarratea, Almandozen behi blondak dituzu, ezta? Bai, hoixan. Konta iguzu pixko bat, noiztikan hasi zinen mundu hontan? Ni 2013an instalatu nintzen, egia da txartxarretik, beti kuadran salsatzen egoten nintzela, gurasoek haziendak zutelako, eta ipetu duzun bezala, beraiek beti blondakin indute lana, ez dakit, anekdota bezala, osaba batek beren ezkontza eta gero paritu zielakoz, eta errazarroekin segitu dute. Hori maite duzu, edo? Bai, haunitz gustatzen zait, eta bai gurasoekin eta bai aitetxi eta matxikin beti erten duten bezala, beti behitartean, zerritartean, beti horri bili naiz. Zer majo. Ez da ohitura edo arraz hori hemen aurkitzia, ez? Eta erraten duzu, hori zuen familian edo bai beti denik izan duzuena, ez? Bai, hemen igual gehiago ikusten dire hemengo arrazak, Pirenaikoa eta hola, baina, errandatzuten bezala osaban bidez, bera Frantzian bizizelako, blonda arrazakin hasi ziren, eta, konten zaudenez arraza horrekin, segitu zuten, ez du diferentzia unitz Pirenaikoakin, tamaina aldetik eta igual pixketa hundixagokoak dire, eta orai, limusin arrazakin nahi gara lanean, batez ere adarri gabeko genetika dutelako, eta, pixke bat bienestar aldetik, adarri horiek txikiten ez erretzen eta hitzeko, Oie, datoz ja adarrikan gabe edo, ez? Bai, hoixen, bai. Eta, gure manejoen aldetik, kuadranta laxo idukitzen dugunez, elkarrekin jokata ez aitzeko, adarri gabe hobekin manejatzen gara. Majo. Eta nola dago sektorea, zer etien alde duzu? Sektorea ez dago bere momentu berenean, kusi dugu azkeneko egun hauetan nola mugitu den jendia, bai nekazariek eta bai abeltzainak. Eta erraten alda, beti nolabait erteko etengabeko krisi betian dagoela, baina ailegatzen da momentu bet, eltzia tantaka betetzen dena, eta azkenean dena lertzen dena, ez bakarrik hemen, Nafarroan, baizik eta ikusten da Europa mailan mobilizatzen nahi direla. Egunoketan nahi naiz ikusten ere pixke gainetik Ameriketan, Kanadan ere hasi direla mugitzen, eta egoera ez da hoberena. Pello, ikusi dugu zen horako mobilizazioak izan du diren, eta ikusten duzu jendeen artean apoiorikan edo laguntzikan, nola ikusten duzu? Bai, nik uste baiet, eta gehiago zonalde unten mundu guziek badugule norbait ere hurbil nekazaritzatik bizi dena, ez? Orduen, eta nekazaritzatik bizi ez dena ere, igual batu 5-10 ardi, bertze batek badu baratzea, badaki zer den produktuek ekoiztia eta zenbat kostatzen den. Alde hortatik egirteko jendeakin nahiko harrera ona izan dugu. Berotasuna hori edo jendin apoio hori bai sumatzen duzuela, ez? Bai, sumatzen da, bai tratoriekin ate garelaik, eta gero, karriken eta ibiltzen garelaik ere lagunekin afaltzen edo gelditzen garelaik, bai. Sumatzen da, gaia hor lantzen dela, solasten dela, eta apoio hori badela, bai. Badela, ez?
Erraiten duzu behiak badituzula, minon bertzea zindek ere badituzu, Bai, behorrak batugu, Jaka Navarra arrazakok eta zerriek ere Euskal Txerri arrazako. Bai. Eta sektore horretan, berriz ere berdin, ibiliko gara baitere ez? Bai, bueno, erran barra da, adibidez Euskal Txerri ez duela batek usteko izerri xuriekin edo granja konverzionalekin eta jendeak zerri klasioi estimetzen duela, azkenean produktu horiek iberikoan arrasantzekoak dire, eta igual bertzen merkatu klase bat du, ez egunerokotasunien jateko, baizik, igual jatetxeetan edo... Berezitasun bat badula, orduan, betze trato bat edo badula baitera? Bai, eta jendeak ere estimetzen du, galtzeko arriskuen dauden arrazak direla, eta orduen produktu horiengatik ere, bertze plus bet nola baitretako ordaintzen dute. Horretan bai jendik ezagutzen du eta badula bertzea? Bai, harrera ona du arras. Bueno, Pello, zuek mobilizazioa hauekin, abeltzaintza munduan edo ze eskatzen duzu? Bueno, badire gauz parrasta bat eskatzen direnak, baina pixket orokortzeko edo garrantzitsuenak direnak, izango zen adibidez, 3. herrialdetatik importatzen diren elikagai horiek, Europako ekoizleek betetzen dugun exigentzia edo berme berdinek bete ditzeten, ez? Momentu hauetan ez da hori pasten, eta gainera esan guretxue da, inspekzio horiek importatzen duzten herrialdeko enpresek egiten duztela. Europak berakin barren, herrialde horietan egiten dire inspekzio horiek, orduan, gauz horiek behiretu beharko ziren eta pixket derrigortu guk ekoizten dugun garantia berekin ekoiztia. Hortaz aparte, adibidez, ez dakit, orai aipetzen da, ez? Nik ez dut esneko produktuek ekoizten, baina adibidez, IVA jautsi zen edo kendu zen, biztanleriek esne produktu horiek erosteko, baina, klaro, abeltzainak IVA hori adelantatu behar du. Berak produktu edo berak bihartuen gauz guziek... Erosterakoan? Hori ordaindu behar duzu? Eta gero berriz ere bueltatzeko ez duzu aukerarik? Nola baiterteko, esnean mugitzen diren abeltzan horiek, dire banko moduen edo lanian, diru hori adelantatzen, ez du gobernuek adelantatzen, eta gero IVA horren devoluzioa mantso heldu de. Eta PAK diru laguntzeri buruz, zer erraten alde guzu? Aipetzen atzun exigentzia horietan ere sartzen dire PAK diru laguntzak, azkenean gure sektoria arraslotu dago diru laguntza horiei, diru laguntza horiek gabe gure ganadutegiek eta nekazariek ez dire rentagarriek, orduen nolabait PAK diru laguntza horiek jasotzeko ere bihartugu gure produktuetan ezaugarri berezi batzuk bete. Bai, erten datzuten bezala, bada kompetentzia desleal bat, kanpoko produktu horiekin, eta aipetzen da Europatik PAK diru laguntza horiek mantentzen direla. Kuantia horiek edo mantentzen dire, baina denek badakigu azkeneko urtietan bizi kostue goratzen nahi dela, orduen mantentze horrekin ez dugu jausiten, ze azkenean duela bizpiru urte 100 eurokin erosten ginen gauz betzuk supermerkatuen, eta orain bihartugu, igual 200 euro. Orduen PAK diru laguntza horiek ere behar da dena rebisetu, nik uste behar den kontuten hartu inguru girua zaindu behar dela, baina ez bakarrik hortan enfokatu, baizik ere produkzioan enfokatu eta pixke bat zaindu Europak soberania alimentaria deitzen dena mantentzia eta lantzia. PAK diru laguntza hori denendako oner izanen da, ez? Bai, azkenean gu gara administrazio aldetik PAK diru laguntza horiek eskatu behartugunek eta kobratzen dugunek, baina azkenean denak benefizietzen gara. Erran behar da, PAK diru laguntza hauek sortu zirela Europako biztanleri guziek izentzaten almen ekonomikoi lehengai basikoetara llegatzeko, eta momentu unten desagertuko balitz, bueltatiko ginen gibelat, ez? Nere gurasoen edo aitetxi amatxien amarkadetara, nun adibidezuk 5 behi izeten altzintu nitxe, baina ez zuten filete bat ere probatzen, ze aratxe horien aragi guzie saldo behartzen kanpora, eta nola baiterteko aberatzenek edo eskuretzen altzuten bakarrik. Hori da, bakarra erosten altzuten, edo aberatza zirenak, edo momentu hortan diru zutenak. Bai, orduen nola baitere, erten duten bezala, denen onurendako da, eta azkenean administratiboki erresago da nekazari bakarrik banatzia diru hoi, zenez gero konsumitzaile guziek beren tiketakin gahan urte bukaeran gobernuko X departamenture laguntza horiek eskatzera. Hori da. Konsumitzaileok joaten garelikan erostera edo zer den, ikusten dugun etiketa hori nahiko izaiten da? Edo
nahiko argi dago nundikan datorren eta informazio hori nahiko izaten da, edo ustez gehiago behar dela hori baina? Egia da, berez, etiketadoan behar duela animali horren edo produktu horren esnian kasuen edo frutuen kasuen kusi nundik heldu den. Nik uste hobetzen altzen, argiago jartzen alko zuela nundik heldu den, eta denda ezberdinetan, adibidez, badire tokiak, baina beresi bertako produktuek, kanpokoak, baina ikusten dut argitasunoi falta dela eta unitzetan ere gu ere priseka ibiltzen gara eta unitzetan hartzen duzu lehenbizko harpatzeizun gauza. Orduen, ikusten dut ere konsumitzaileak ere almen handie duela egoera unei buelta mateko, ezten duten bezala bertakoa konsumitzen, hemengo produktuek, kilometro zero, salmenta zuzena bidez erosten aldiren produktuek konsumituz, eta gero hemen bertako arategiek, barazki denda txikiek, nola baitere, konfiantza generatzen datzuten denda horietan konsumituz. Hainbat sektoretan ikusten dugu digitalizazioa hor dagoela, eta zuen sektorean adibidez ze eragina du? Eragin handie du. Errandatzuten bezala, da igual bertze oztopo bat edo, ze azkenian gero eta digitalago da dena, gero eta gehiago inbarratugu gure gestioak administratiboki telematikoki, itxetik, itentugu ja. Eta, klaro, nik 30 urtetut, zuk ez duzu bat arazorik eta ez naiz inor baino listuago konsideratzen, baina azkenian eskola mailatik hasten gara eta kostumbre gehiago dugu. Baina, klaro, kontuan hartu behar da, adin media nekazariena estatu mailan 61 urtekoa dela. Orduen, igual nire barridiak 62 urtekin ez du errestasunoi, ez du egunerokotasunoi ordenagailuekin, eta Kristo buru hostia. Bai, buru hostia da, eta azkenian ez dakien handako gastu bet gehiago da, ze asesori bet gehiago hartu behar du, berriz era igara solasian errentagarritasunai buruz, jausten delakoz. Eta, nik hor bai eskatiko nuela bai Nafarroko gobernuai, Espainiako gobernuai eta baita Europai ere, alduenak intzala telematikoki eta aukera oiman, baino utzi gabe alde batera, ez dakit nola deitu baizik. Pertsona batek atenditzia eta pertsona batek laguntzia administrazio gestioiek iten. Aitzongi. Peio, eskerrik asko gurekin egoteatik eta ongi joan dadila. Esker mila zuei. Ongi etorri Kaiku baserrira. Jakin nahi alduzu Kaiku esne arduratsuaren atzean dagoen lan guztia? Sartu webgunean eta etorri bizitan Kaiku baserrira. Beno, eta orain gurekin Kepa Leiza, bera roltze ekoizlea da? Ongi etorri gurekin. Eskerrik asko gurekin egoteatik. Konta eguzu pixko bat, nun dituzuen granjak, noiz hasi zinen, konta eguzu pixko, evoluzioa edo. Bai, nire atxak zuen granja bat, nire atxak egiten zen fabrikoatin lanin, gero fabrikori txitzen eta intzun granja bat ideki, oiu ponedorakin, arrotxe saltzeko. Eta ni beti, nire atxekin beti txikitik, eta beti oiuak. Eta, gero dezitu zuten bera eta bere sozio baten artin, beste granja bat ikia, bino hori zen reproduktora deitzen zaiona, eta zen AN enpresan dako. Orduan, zen arroltzik bino arras difentia. Hori egiten zuten oiuk eta oiarrak egiten zuten elkarrekin, arroltzia atetzen zen fekundatua, eta gero fekundatua hartzen zuten kamioi batin eta eramaten zuten enkubatzera, eta gero arroltzia jotzek entzeliken oiaskua, egiten zen hori, beste granja batzut eraman hazi eta gero karnitzeritera. Eta hola, ni betiro oiukin, eta oan oiukin segitzen dugu, bai. Hainbat urte pasatu dire, minon zerbait aldatu da baitere, ez? Bai, haunitz aldatu da. Azkenin guk 2012an ate diezen lege bat jaulak bihartzutela europeak, zirela europea bihartzirela, eta ja 2012an jazen plazua. Jaula europea horik oiun arroltzin konsumurakoa arras garestik ziren eta jendiek inginuna da itxi. Baldintzak aiz gogorrak izan ziren, eta gainera ikarrizko inbertsio inberra, ez? Bai, horixe, kriston dirutza gastatu arginun, eta ezin zen. Orduan guk deziditu ginen, Angri eta biek deziditu ginen AN-ekin. Galdetu ginen, bazuten plaza gehiago, oio gehiago ondoko,
baiezko eman ziguten, orduan deziditugu ginen guk itxitzia eta patzia hori, reproduktorak. Orduan, etorri ginen terrenu ibili ginen alde guzitan, hemen zaila da terrenua bilatzia, eta elgorgin arrautu ginen terreno bat, eta gustura, gintuen hori, 2 nabe, 1000 metro kuadratukuk, nabe bakotxa, eta hor gaude, gustura, batxugu ja 10 urte, eta bai, egia erratuko gustura. Orduan, lehenago haitzez lan gehiago, egin behar izaten zenuten, orain denare automatizature egonen da? Bai, guain sartu gara oio kopura hundiekin, lehenago gintu puzkutiu, guain ja sartu gara 30 milioa buru, eta orduan bai, dena behar da automatizatua, bestela ezinteke. Egun inatnite 5.000 kilo pienso, eta hori dena automatizatua, eta arraultzi biltzeko nabe berriek dugura bai automatizatua, robota batekin, eta biltzen kigu. Nabe zaharretan, hori daude zubitan, horik biltzen txugu eskuaz. Lehen erranduzu enpresa batendako lan egiten duzula? Orduan, zuek banaketa egiten duzu edo ez duzu egiten du, nola funtzionatzen du? Ja gelditu ginen enpresorrekin, AENekin, eta orduan, AENek batzen guri, tortzen dira astizkenatan arroltzik eske, eta larun batetan ere bai. Orduan, tortzen dira kamionekin, laguntzen dizu kargatzen kamioni, eta eramaten dute arroltziak. Hori geroia sartzen txusten kubadoran, eta geroia oiasko egotzen da, eta geroia beste granjaten. Bueno, Kepa, konta iguzu pixko, zuen sektorea nola dago, nola ikusten duzun? Bai, sektoria dago aitzoki. Sektoria gure gu konten gaude enpresakin eta lana kopuru aldetik eta hori ongi gaude. Pena ematen diguna da eta guain tema tratorina eta nekazarik aserre gaudela denak, bai, ni tratorik naiz atera, porque ez dut tratoririk, guk ez dut ibiltzen tratoririk. Bino bai manifara joan izen, familia uzikin joan ginen eta han egon du ginen Iruñin eta gauzak. Pena da, porque guk iten dugun lana, gero estaduk, kentzen digu, kriston dirutzak. Ez erraten duzu, zergatik egin behar dugu lana, ziaida kentzen dirutzak, guri horren beste diru, ez du merezi lan egitea, erraten duzu, hosti, eta beste nekazari pentsatzen du gauza bera dela. Bai, erraten ematen dugu subentzionia, bai, subentzionia ematen dugu, minio bestaldetik entzen duzu, arrautzen duzu guzia. Eta hortik da pena. Aitze estutuak, ez? Bai, gure aldetik, bai, guk erraten dugu, gineliken, granjak egin intxuliken eta bai, maten dizuta ayudak. Bino behin pixkoa ja ordaintzen duzuliken eta ikusten duzuliken, ez da salbo, orduan ja, tapatu. Txikitzen zaiozu. Eta erraten dugu, ez du merezi lan egitea. Alde batetik ez dakitez hori nahi duten, edo zer nahi duten, nekazari jikia denak itzen nahi da. Zergatik? Porque hain eskatzen kriston papeleu. Guk alde batetik hori dugu zuerti, porque gauda enpresa handi batin, eta bi haurek egiten digute papeleu edena. Bino, bai egia da, kriston paper pilek eskatzen dute, eta alde batetik paperak. Bertzitik, esigintzik, ez digute pagatzen bihar dena. Azkenin, txiki batek zerraten du, pues ez, fuera. Ez du merezi lan egitea eta itxitzen du. Bilatzen du bertze aukera bat edo zer den, ez? Hor seitu berrin, hainin ez du olimo dago, Bai, eske pena bada, lehenago herrien eta jende pilo batek bazitun ardiak, ez dakiz zer, eske guain jestu inorre, erraten duzu zergatik. Porque melotxak gutxi pagatu ez dakiz zer, gero kentzen dizut horren beste, pues ja, erraten duzu, eta guri gauz bera pasatzen zaigo. Gero lana berez sujetua da? Bai, egun guzik aitzen gara, lanin. Eta gero ikusten duzu nomina 6 jornala gelditzen zaigun, eta erraten duzu, hostiaz, merezi du hola. Lehenago, pues bai, joan dela urtea, pues 10 urte edo bai ikusten zen diruan, nekazarik bai ikusten zuen. Bino guain erraten duzu, diru aldatzen nahi gara. Eta holko mobilizazio batzuk bai, eta gehiago ere bai inbarko ziren. Kepa, kontatu duzu lehen 30.000 buru dituzula, pentsatzen zu gehiago jartzia, edo nola ikusten duzu zure burua? Ez, nik ja 50 urte bete behar eta ez, nahiko dugu. Guk momentu menpinen batut 2 seme,
ez dut oste, edo pentsatzen du bakarran bat segitzen, nahi du pentsatu bakarren batek segituko dula, eta gero ja biaurik ikusi beharko dute. Segitzen baldin badute, biaurik ikusi dute haunditu edo ez haunditu. Dozere, inez? Zuk behintzat, garbi daukazula ez duzula... Bai, ja, nahiko. Salsa gehiotan ez duzula sartu nahi edo zure burua. Bai. Konta eguzu pixko bat, zein den zikloa? A ber, guk sartzen dugu urtarrian oiuak, eta hori, aguantzen dute azaroak arte. Gero, sartzen dugu 2 hilabete hor bazio sanitario deitzen dena, normalin denak egin marko ginuna, gran jauzik, bazio bat, limpiezako ongi eraman, gero gaitzerik eta ez izateko eta gauzak. Eta guk errespetatzen dugute, guk iten dugu, guk 2 hilabete horik iten dugu. Orduan, azaroan 10 aldeko dola kentzen dugu, oiua denak, iten dugu dena gorotza eta denak ateri, eta bai gero limpieza denak urekin eta desinfektantik eta dena man, eta urtarrian erdialdera sartzen dugu hori. Horrengo tanda. Bai. Egia da, urte guzien 100 egiten dugula lana. Gero, 2 hilabete horietan, hilabete bat gutxietan egiten dugu eta hor tokatzen zigu bakatzunik txiki batzuk. Ja. Biharko zu, bertzaigun 100 lanin, bizko bihar da? Bai, bihar dugu, porque nekazaria iduitzen da hori, bai, nahi duzuliken igual hartzen duzu ratoa libre. Baina bai egia da, 100 egon behar duzula hor, igandiak, astelenak, denak. Behin ekarrita oiuk erraiten duzu urtarrileko hilabete horretan, izaten dela ez, ekartzen duzula oiuk, gero ze martzi izaten du. Behin ekarri oiuk? Oiua ekartzen dute ja 22 astekin, semana de vida deitzen zaiona, eta orduan 15 egun burun ja etortzen dira arroltzen bat patzen. Bakarren bat betiro bada pixko eta abu esigu biltzen dena, eta 15-20 egun burun ja daude tope, bai. Eta orduan ja hortik antzina, ja dena arroltzi bilo eta arroltzi bilo eta arroltzi bilo. Gorotzarik eta jauz ez du gateatzen, hori biaurek nire ikin dute kompost natural bat, ikin dute, porque lemitzin sartzen digu kapa bat biruta, hola, eta gero biaun berotasunekin eta biaure hori ikin dute kompost bat, eta ibiltzen dira hori, urte guzin daude kakan gaini, oiua. Eraiten duzu oiuk kaka gaini hartan daudela edo, ezetasun hori nola kontrolatzen duzu? Bai, oiuak jaten du 163 gramo, pienso. Orduan, badaki dago estuikua zemat ure da mardun. Guk gehiago ez digu ematen. Porque hori edaten dute gehiago imarute kakeria edo biaurek aur bat bazala da. Zuk aur bateri maien utzitzen behizu baso bat, urena, edanen du, egun guzia basun ondun baldin bada hasiko da justetan. Orduan, oiuak ere dire, azin da gauza bera. Baldin badute egun guzien ura, saitzen dire justetan eta botatzen lurrera, hori, orduan, ikin dutena da, guatzia, gu deitzen diguna guatzia, hori, ikin dute dena busti, eta ezetasuna ondia esartzen, eta orduan ikin da pasta. Guk hori... Zuek hori kontrolatu duzu? Kontrolatu daukigu, bai. Hainbat gramo ur edo eman, ez? Bai, eta gero ere bai, temperatura gu 20 gradotik beti ez gara bajatzen. Beti dago 20 gradotik goti, oiua. 20tik 30-era, udan ibiltzen dugu refrigerazionia bajatzeko temperatura. Bino neguan 20 grado betiro konsegitzen dugu, lehiuak eta daude automatikamente dena martxatzen dute, eta hori 20 gradotan egotia. Kriston temperatun dagoz, Bai. Negurik iziteko sumatzen, urtarriletik erranduzu azaro arte ez? Bai. Azaro arte dorla. 20 gradotan balimo daude, zenbait itxetan gutxigutan egon gara. Bai. Egia da, animalia guain bienestar animalek sartzen digu kaina denari eta dago aitzongi, kuidatua. Tanto por metro kuadrado, ezin duzu bat gehiago sartu eta behito, anekdota bat, aurten tokatu ziten kamioile bat atetzia azaruan, mataderira, eta nauken atxaldeko 7, bukatu orduko gagako 9. Beste kamionak kargatorazun goizko 2. Tarraño, ¿por qué no cargamos ahora? Y ya seguido y mañana cuando quieras sales. Eta rantziote, no. Tiene que cargarse a las 2 de la mañana. Para las 3 se carga el camión de gallinas y tiene que ir directo a la matadería.
Orduan erraino, jode, eta ni, guain, zazpiten hasi, bedetziten bukatu. Eta Kesi berriz ere? dutxatu amartan joan, eta ni zer biki hor dut. Hori, guatzera amartan joan, eta ziki hor dut. Orduetin onat etortzko berriz hori. Bienestar animal, minon zureteko bienestar etziteken behitzen, Bai, eta guk erratek inuna da. Jode, Ibalda Granjero hiltere, Hori da. minio, oiuak ongi kontu. Ja. Eta horle ibili ginen, hori, eta erraten zioten, Hala da, eta hala mantentxo bar, ez? bai, hori xe. Bueno, Kepa, eskerrik asko gurekin egoteatik, eta ongi joan dadila dena, bai? Vale, zuri, ongi segi. Bai, venga. Aio. Beno lagunak, gaurko saio hemen bukatuko dugu, zuen gustokoa eta interesgarria izan du delakoan, ongi izan eta zaindu hurrengoan bertze gai berri batekin etorriko gatzaizkizue. Bitartean, ongi izan, aio! Benetako baserri jasangarri bat ezagutu nahi? Kaiku baserrian esne litro baten atzean dagoen lan guztia ikusiko duzue. Zuen zain gaude.